Ezker Abertzalea indarkeriaren edota mehatxuaren erabileraren aurka azalduko da. Hor barnean kokatzen da ETAren indarkeria ere. Sorturen estatutuetan eman zion bizkarra lehen aldiz Ezker Abertzaleak ETAri, baina apur bat lehenago hasi zen ziaboga irudikatzen. Erabateko indarkeriari gabe. Altsasun 2009ko azaroan Ezker Abertzaleak negoziazioa aldarrikatu zuen eta eskatu zuen Michel Oinarriei heltzea. Irlandako gatazka bideratu zuten Oinarriei hain zuzen Euskal Gatazkari irtenbidea emateko. Nazioartetik ere bultzada etorri zitzaion Ezker Abertzaleak abiatutako bide horri. Brian Currin abokatu eta bitartekari Hego Afrikarrak Bruselako adierazpena bultzatu zuen. Agiri horretan, Irlanda eta Hego Afrikako Nobel saridunek ETAri behin betiko sueten egiaztagarria eskatu zioten. Ezker Abertzaleak 2010ko urrian eskaera horrekin bat egin zuen Gernikako ituna sinatzean. Agerraldi horren aurreko egunetan, egina zuen ETAk lehen pauso bat erasoak amaitutzat emanez, eta ondoren 2011ko urtarrilean sueten iraunkor eta egiaztagarria iragarri zuen. Politikaren alorrean ere bide berriak irekitzeko, Ezker Abertzaleak alderdien legea betetzea erabaki zuen, eta otsailean sortu alderdi berriaren estatutuak aurkeztu zituen. Udaberrian berriz, Bildu izenpean, Eusko Alkartasunarekin eta Alternatibarekin bat eginda, alkatetza ugari eta Gipuzkoako Foru Aldundiko gobernua eskuratu zuen. Epaitegietan, Bateragune auziko epaiketan, Arnaldo Otegik argi adierazi zuen Ezker Abertzalearen jarrera ETArekiko. Hala ere, haien esanetara egotea egotzi eta 10 urteko kartzela zigorra ezarri zioten. Las elecciones generales se celebrarán el próximo día 20 de noviembre. 2011ko uztailean, Zapaterok hauteskundeak aurreratzea erabaki zuen, eta prozesuaren bultzatzaileek behin betiko ahalegina egitea erabaki zuten, ondorengo presidenteari atzera egiteko aukerarik ez uzteko. Egiaztatzaile taldea eratua zen Ram Manikaligan buru, eta Lokarrik Currinen taldearekin batera aieteko konferentzia antolatu zuen. Kofi Annan, Bertie Ahern, Gerry Adams, nazioarteko 6 izen esanguratsuk ETAri eskatu zioten indarkeria behin betiko uzteko. We call upon ETA to make a public declaration of the definitive cessation of all armed action. Eta gobernuei presoen aldeko neurriak hartzeko. Ezker Abertzaleak oniritzia eman zion adierazpen horri eta urriaren 20an ETAk ere bai. ETAk bere jarduera armatua behin betiko amaitzea erabaki. Indarkeriari agur esanez.